munduan dagoen guztia materiaz eginda dagoela. Gauzak egiteko erabiltzen dugun materiala deitzen du. Material horiek naturalak edo artifizialak izan daitezke. Naturalak naturan dauden gauzak dira. Artifizialak naturan dauden beste materialekin egiten diren beste materialak dira. Hau ikasi eta gero ikastola ikertzen egon gara hau ikusteko. Bat, gauza materialak eta artifizialak aurkitzeko eta bereizteko gaikinez edo ez ikusteko. Bi, ikusteko gure inguruan zer den errazago aurkitzen, gauza naturalak edo artifizialak. Hiru, geroari buruz hausnartzeko. Hauek izan dira atera ditugun gauzen argazkiak. Konturatu gara gure inguruan gehiago eta gauza gehiago artifiziala daudela. Eta zu konturatu egin zara